Lana bilatzea lana da programaren barne, Gernika Lumon, maiatzaren 6tik ekainaren 14ra zeinu hizkuntza hasiera mailako ikastaroa izango da, eta matrikula epea apirilaren 29 arte dago zabalik. Gorren eta gorrak ez diren pertsonen arteko komunikazioa errazteko helburuarekin. 140 ordukoa izango da ikastaroa, 250 euro ordainduta, 180ko partea hartzearekin, 100 euro itzuliko zaie Busturialdeko zenbait herrietako ikaslei. Bestalde, eraikuntza metala sektoretan 60 orduko oinarrizko ikastaroa izango da Bermeon, Bermeoko Merkatu Plaza inguruan, maiatzaren 13tik 31ra eta maiatzaren 6 arte dago epea izena emateko. Lan arriskuen prebentzioko oinarrizko ikastaroa izango da eta 130 euroko prezioa du eskualdeko zenbait herrietako erroldatutako lagunentzako 180ko parte hartzearekin 65 euro itzuliko dira azkenean.